Izaskun Landari, Emakunderen zuzendari nagusia, egunon. Egunon, bai. Azken egunotan zuzeu eta baita Josu Bojande Artzainburua ere, entzunte dituztegu esaten, azken aste hauetan, bi aste hauetan, konfinamendua irauten ari den aste hauetan, ez dela indarkeren matxistagatik salaketarik egon, eta hausnarketa bat ere egiten zenuen zuk, izan litekela, batetik kontrol soziala areagotu egin delako bizilagunen artean eta zentzu horretan biktimako hobeto leudeke, kasu honetan, baina izan litekeela, etxetik atera ezin duelako biktima batek eta salaketa hori jarri ezin duelako ere, bi errealitate horiek daudela. Analisi hau eginda, eta bigarren kasu oso larria izan daitekela kontuan izanik, zen neurri hartu dira, Jaurlaritzatik, Emakundetik? Bueno, zuk esan dozun bezala, ez da denbora asko pasa, sakoneko balorazioak egin alizateko, baina errealitateak eta datuak begiratzen baditugu ikusi dezakegu esan duzuna. 0 astea kontuan hartzen badogun 7tik 13 doan astea dela, hau da konfinamendua hasi baino aurreko asteak, aste horretan 80 denuntza egon ziren, eta konfinamendu hasi eta hurrengo astetan erdira jaitsi dira denuntziak. Beraz honek adierazten du emakumeak eta egoera horretan dauden emakumeak indarkeria jasatzen dutenak zailtasunak dituztela momentu honetan salaketa jartzeko, baina zuk esan duzun bezala, izan leike baita ere kontrol sozial handiagoa dagoela, hori da baloratzen dugun beste hipotesia. Edozein kasutan guri gehien arduratzen zaizkigunak dira erasotzailekin batera egon aldirezen emakume horiek, eta horrexegatik lehenik eta behin eta martxoaren 15ean kontaktuan jarri ginen instituzio guztiekin, Eusko Jaurlaritzako gobernu ezberdinekin, parkatu departamentu ezberdinekin, foru aldundiekin, udalekin, eta baztertu ditugu zelan geratzen diren zerbitzu guztiak, martxan daude, egokituta noski, alarma egoera honetara, baina adibidez gobernutik aipatzearren, hor dago 24 orduko telefonoa, 900, 840 111, 24 ordu martxan, eta hor profesionalek daude atzean, langile sozialak, gizarte langileak, psikologoak, laguntza eman alizateko, eta gero emergentzi bat aurrean bagaude, 112 telefonoa dago eta app bat dago telefono horren telefono horri lotuta jaitsi dezakezu aplikazio hori geolokalizaziorako ere aukera ematen du eta botoi bat sakatuz badakite non zauden emergentzi gora baten aurrean zaude. Horri biek bi aipatzearren. Eta garrantzitsua da azpimarratzea, neurri hauek guztiekin arren daudela alarma egoeran, egonagatik ere, abiatuta, zuk ondo diozun telefono horretatik, 900-840-11 telefono horretatik, edo bat bitik egoera larria baldin bada eta bere alako harreta behar baldin badu emakume horrek. Beste kanpaina bat ere izan da, nolabait indarkeria matxista jasan dezaketen emakumei zuzenduta, edo jasaten ari diren emakumei zuzenduta, botikara joan eta klabean edo esatea, botikako langilari ez, maskarilla 19, eta nolabait ere protokoloren bat aktibatzeko bidea izan liteke hori, abisu emateko etxeretik ateratako momentu batean. Inork esan du, maskarilla 19 eta protokolorik aktibatu da, hori gertatu delako? Momentuz ez dekogu horren berririk, botika elkargoak batez ere martxan jarritako proposamena da eta momentuz ez dugu erabili den berririk. Eta kezka iturri gehiago, ez? Baina, dozen kasutan aukera bat da. Ez esaten nuen kezka iturri gehiago ere badirela, emakume asko prozesu baten ere badaude, ez? Euren bikotekiren gandik urruntzeko, itxialdiak horretik behintzate baziren, euren burua ahalduntzeko ere bai, prozesu hori orain itxialdi honekin nola geldituko da? Eten da gelditzen da, zerotik hasi beharko dute berriz ere emakume hauek, horren inguruan zer hausnarketa egiten du emakundek? Behitu, justo atzo bertan auki gehindun Skypeen bitartez indarkeria jasan duten emakumeen elkartekin bilera bat, eta hau ere aipatu zen bilera horretan, prozesu hori hasi diren emakumeentzako honek zer suposatzen dauen. Eta segun eta zein dan donondi jasotzen duten laguntza hori eta prozesua
nondik egiten ari den, era telematikoan egiten ari dira, baina zailtasunak adierazten dute hori egin alizateko, baina kontuan eta onartzen dute baita ere alarma egoera batean gaudela eta zerbitzuak ezin direla orain arte eman diren modun eman, egokitu behar direla alerta egoera horrek osasun aldetik eskatzen dauenari, baina horre importantena uste dut dela martxan daudela, baina edozein kasutan bai prozesu horrentzako edo prozesu horren jarraipenerako kalte bat eta momentua bai. Emakume buruz ari gara jakina, zindu bestela izan, baina aurre buruztera hitzein nahi nuke, ze askotan multzo berean doa, ze indarkeria zuzenean ziurrenik emakumea jasango du, baina aurrak ere hor daude. Eta horren inguruan ze hausnarketa egin genezake, aurrek ze babes jasoko dute, egoera honetan ze babes jaso dezakete, etxean daude, konfinatu daude, familia batean daude, eta indarkeria matxista egon liteke, zerbitzuak ere badaude, emakumeak euren seme edo alabekin hartatzeko aparteko etxe bizitza batzuetan, baina hori guztia nola dago orain? Zuk esan duzun bezala, salbuespen edo inoiz ikusi ez dugun egoera baten aurrean gaude, honek behartzen gaitu jarraipena egitera eta oso adi egoten eta neurriak hartu behar ditugu, identifikatzen ditugun egoera horren aurrean erantzun egoki bat emoteko. Momentuz instituzioen aldetik eta zerbitzuak aurkezten dituzten instituzio ezberdinen aldetik esaten digutena da ez dituztela identifikatu behar berezirik, baina edozein kasutan esan bezala azpiegitura edo zerbitzu osagarriak prest dituzte sortu aldirezen egoera ezberdinei erantzun egokia eman alizateko. Gatozen bestelako kontu batzutera ere, begibiztakoa da osasun krisi honek iraupen bat izango duela, eta ez dela laburra ari izaten, baina honen ondotik etorriko den krisi ekonomikoa, begi guztietatik edo nondi begiratzen zaiola ere, badakigu luzeagoa izango dela, ez? Eta aurreko krisi batek, 2008ko krisiak adibidez erakutsi zuen emakumeek pairatzen dutela krisi hori nagusiki, krisi horrek emakume aurpegia duela. Orduan ikasitakotik, 2008an ikasitakotik, orain zer jarriko dugu martxan, zer egingo dugu desberdin berriz ere lehengo egoerara ez itzultzeko? Zuk esan dozun bezala, krisi egoeretan normalean emakumeak kaltetuenak izaten dira. Honek adi egotera behartu behar gaitu eta neurriak planteatzerakoan, datu guztiak maiganean ditugunean, egia da, neurri bereziak martxan jarri beharko direla emakumeen pobreziari erantzun egoki bat emateko, hori errealitate bata eta krisi egoera honen ondorioz ziurrenik esan dudan bezala emakumeak izango dira kaltetuenetako batzuk, beraz neurriak aurkezterakoan hau kontuan hartu behar da, edozein kasutan funtsezkoa dalako emakumeen autonomia ekonomikoa euren bizitzan bermatzea eta hori da kontuan hartu behar duguna, ez? Bukatzen joteko Landaida Andrea, COVID-19aren krisi honek feminismoaren aldarrietako bat, aldarri handietako bat ere mahai gainean jarri du, eta zaintza lanak dira hori, zaintza lanak menpekoen zaintza lanak, aurrak izan litezka adibidez, edo gaixo daudenak, edo baita adinekoen zaintza lanak ere. Zure ustez orain agerikoagoa izango da, eta ongizate estatuak birpentsatu egin beharko du, zaintza hori nola egiten den krisi honetatik ateratzen garenean? Nik uste dut baietz, ez? Aukera ona da, zaintza lanak daukien garrantzi guztia balioan jartzeko eta horren inguruan hausnarketa sakona egiteko eta erdigunean jartzeko zaintza hori gure gizartea aurrera joateko ezinbestekoak diren zaintza guzti horiek, ezta? Zalantzarik ez dagoen feminismoa ez dagoen horri heltzeko erabate prest dagoela, aspaldidanik egiten duelako, baina gizartea orokorrean uste duzu prest dagoela zezen horre adarretatik heltzeko?
Bueno, nik uste dut, oraindik bidea dagoela egiteko, eta hori egunerokoan ikusten da, krisi aurretik zegoen egoera kontuan hartzen badugu, horri ikusten zaintza lanetan ez zegoela implikazio orekatua, eta emakumeak zirela batez ere zaintza lanetaz arduratzen zirenak krisi egoera honetan nik uste dut hori indartu dela, eta egia da emakumeak direla neurri handi baten zaintza horretara dedikatzen direnak, era profesionalean eta ez profesionalean, eta ikusi duguna baita ere krisi egoera honetan da zaintzak funtseskoak direla, zaintza lanak funtseskoak direla, beharrezkoak direla, gure gizarteak aurrera egin alizateko. Beraz, nire ustez, honek balio behar du, balioan jartzeko arlo hau, funtseskoa den arlo hau. Maizasun lan nahi da, emakunderen zuteneri nagusia. Eskerrik asko, Euskal Telebistaren eskainitako tarte honengatik. Beste bat arte? Zuei, eskerrik asko. Hoxe beraz, mai gainean jarritako